Datozela bada gure gaurko gonbidatu nagusiak, bertsolariak. Hernaniko Jose Joaquin Erroizenea Txabolategi eta Juan Ignacio Zabala Amezketako bertsolariak. Besterik ez, oraingoz nire lana amaitu da, adiskideok, bertsolariok, zuena da orain txanda, zintzurra ondo estutu arte. Txalo batez, az daitezela, nahi dutenean. Bertso zaleak agur ta erdi, Gabon danoi ala bedi, 4.000 kristau omen zaudete, kasi-kasikan gehiegi. Beraz 8.000 belarri, ta 8.000 begi. Desapiluan gatoz Zabala, bestetik Txabalategi, ta agindu bat ekarri dugu, alkarra utzi arte segi. Diferenteak nola dira den, La Rosa eta Elorria. Diferenteak gera igualzu ni eta urre gorria. Gabonik ere leia ontara, Gipuzkoa dator ia, ni naiz Zabala izenez eta Amezketa jatorria. Gaur damurikan ez dut izango, Bilabona etorria. Hainbeste jende etzan askotan, bilduko Euskal Herrian, nik lainorikan ez dut buruan, ez trabarik ez tarrian. Alakorikan noiz izango zan, ez gure mundu aldian, hau idatzita geldituko da, bersuaren historian, da betirako hiltzatuko da, jendiaren memorian. Baina askotan uste gabean, azaltzen zaigu kukua, Txabolategi intentzioa ez da izaten nahikua. Gure aldera eukileagatik, talentua eta jainkua. Zuk esan dezu gordeko dala, gerora ere gaurkua. Ia saio bat egiten degun, gordetzeko modukua. Ia saio bat egiten degun, gordetzeko modukua.
pasatu dugu, deskantsuan ta nekian, ondoren gerra izango dugu, hasi gaitezen pakian, errespetuan beharra dago, hemengo plaza betian, ez dakit inoiz horrelakorik, izan dan orain artian, gure aipamenak izango dira 203 urtian. Gure aipamenak izango dira 203 urtian. Berreunda urte asko da, jarri ezkero hileran, hainbat mudanza gertatu leizke munduaren ibileran. Txabolategi sumatzen zaitut, ardi izuen tankeran, 3 bersotan aritu zera, zurian zuri aukeran, eta jendiak galdetuko du, zertara etorri geran. Eta jendiak galdetuko du, zertara etorri geran. Zabala honek espero gabe, aipatu itu koloriak, berak berdintzu ez aldauzkaba, alkandora eta biak. Hauen herrian hitz neurtzaileak, onak eta ugariak, baina Hernani aldian ere, badira bersolariak, eta gainera amezketarren inbidirikan gabiak. Eta gainera amezketarren inbidirikan gabiak. Kristauak nola egin lezake, juizioik gabe izketan, konfiantzarik ez dut batere, zure trebezi pixketan. Hernaniarra puskatuko dut, 1003 pusketan, zure mailako bersolariak 20 gera amezketan. Beste 3-4 bedaion eta beste 6 abaltzizketan. Beste 3-4 bedaion eta beste 6 abaltzizketan. Txorakeriai gizon jantzileak, erantzuten dio jai, ala jainkua nik zer erantzun, horrelako arrazoiai. Ezoten aizpa amezketarrai, kontra pixkat iteko gai. Esan duanez ni ainakuak, herrian badira nunai. Txindoki naize asko da baina,
honen buruan ere bai, txindokina ize asko da baina, honen buruan ere bai. Bilabonara azaltzea zen, egin ziguten enkargu, neu egin nintzan asko gerata geure herriaren kargu. Hernaniarrak aldun bezala, aldun enian diardu, hemen bersotan segi behar dugu, ordu ta erdi bi ordu, bersolariak norbaldin bada, haize pixka bat bihar du. Bersolariak norbaldin bada, haize pixka bat bihar du. Baina gizonak jakin behar du, noiz bultza eta noiz tira, honek edozein altxatu oidu, juradu kategorira. Sakristau jaun bat gizon zintzua, hortxe daukagu begira. Apaiza berriz zer esango det, Fernando marmar ari da. Fernandorekin enaiz pilatzen, beste bilak finak dira. Fernandorekin enaiz pilatzen, beste bilak pinak dira. Zertaraino beltz bihurtu zaigun, azidana xuri-xuri, txabalategi Fernandon kontra itzik etzazu isuri, edo jaikita akaso berak ekingo baitizu zuri. Eskuineko tipoak ara, ze plantata ze irudi, sakristau deitzen diote baina, txilibistroa dirudi. Sakristau deitzen diote baina, txilibistroa dirudi. Hau noiz nahi mikatz agertzen zaigu, eta noiz nahi da eztia, sakristau jaunez kontuan hartu, aditzen dezun guztia. Honentzat noiz nahi igual dira, ilargilea ta eguzkia. Fernando ta hau alkarrekin maiz, jardun gabiak ez dia, beri alaxe bilatzen baitu, alproja batek bestia. Beri alaxe bilatzen baitu, alproja batek bestia. Nere pailea alproja bada, zurea ez aipatu hobe, sakristau horrek nola ez daukan ez juiziota
ez korde, gure tantuak apuntatzeko, plateran hartalek gorde, sakristau jauna itxuraz behintzat, ez dago guri dotore, hori kapaz da doan dalata, hartaliak jatekore. Hori kapaz da doan dalata, hartaliak jatekore. Fernandok ez du langile fama, haundirik orain artian, horko minake zabaliziran, hau iritsi bitartian. Apaiz jaunari ere noiz naitan, hasten zaio atakian. Hau ibiltzen dan tokian nekez, ibilileike pakian, horrek ama ere salduko luke, ontzurre baten trukian. Horrek ama ere salduko luke, ontzurre baten trukian. Jose Joakin ez ola estutu, gure Fernando maitia, hor aralarko mehatzetan da ordu txarrasko botia. Lan egina da eta langintza altzun ondoen betia. Tokatu zaio nagusi jaunak, joan zaitez esatia. Baldintza hoietan merezi aldu, langile fin izatia. Baldintza hoietan merezi aldu, langile fin izatia. Langile finean kategorira, oraindik ez da iritsi, naiz bersotako kategoria, herriz herri erakutsi. Lanera joan da erdi lanetan, noiz nahitan oi ditu utzi. Gero edo zeinek kargu hartuta, bizpairu arrazoi bitxi, honek goxia asko pasadu, baina egarria gutxi. Honek goxia asko pasadu, baina egarria gutxi. Guk maineruko ardo gorria, ez dakarkigu kaltian, ta ohitura horrek segidezala gainera puxka batian. Fernandon kontra ekin diozu, sekulako aldartian, epaile dago baina onena, bera da geure artian, bere aipamenak izango dira, beste 200 urtian. Bere aipamenak izango dira, beste 200 urtian. Fernando kantu zona ez da nik, ez det nik esan sekula,
Ezer ez dagon tokitik ere, noiz nahi arrazoi mardula. Uste dut doinuz aldatziake, mesede egingo digula. Bestela uste izango dute, besterik ez dakigula. Nik ere zerbait kantatu nahi dut zure mudantza aituta. Irudidanez kantatzen dezu oso fuerte eta altuta. Ia doinurik ez dakidanik, susmoa zaude hartuta. Edo zein doinu menperatzen dut Fernandorekin ohituta. Beraz, hau bere maisuarekin, ez da ibiltzen alperrik, desapilua altu jotzeko, ere badauka indarrik. Baina etxia eta auzua, dauzkan azkatu xamarrik, bazter guztiak erretzen ditu, ez zigarrua bakarrik. Ta zigarrua aipatu orain Joakinek bere kaikuan, Fernandorekin segitu bau inundik ere jaiuan. Arrazoi daukak tabako pixkat, ekarri dilat gaurkuan, marineruak Ameriketa ez zitun alperrik juan. Bertatik berta zauzkat nik eta, hor zabala zenbait mezu, herririk herri arroan txian, sarri ibiltzen zerazu. Behin bihar eta gaur zugitxura, txukuntxa marra daukazu, ekarri dezun erropa hori zeini eskatu diozu. Golfo xamarra izan du naizni, sarri egarritakua. Golfo kerian ta olakotan pikaro larritakua. Amodioa zerdan zaudezu, ezin igarritakua. Ni gaur erropa ekarri baitet Andreak jarritakua. Erropak jazten ibilikozun, makina bat zeremoni, begiziarka begiratuta, arri eta zurnagoni. Dotore asko plantaturikan, ai Andre Josep Antoni, merezi baino Andre Obia portunatu zaio honi.
Arrazoi dezu Andria daukat, arpegi apalekua, aizu zerbaiten zure etzera neronen igualekua. Ni ganberroa nauzue baina, ganberro axalekua, baina argin batek ez du izaten zuk daukazun txalekua. Jende aurrian txukun bihar nun, naiz txuri eta naiz erkin, naiz baserrian sarri ibili, nahiko zabar eta zikin. Ama maitiak preparatu nau, arropaigo beranakin. Gaur goizer arte kanzontziluak zertziran ere enekin. Kanzontziloak ditula eta orain zer nolako famak, nere bersoak entzun orduko sentitu dituen zamak. Kanzontzilotaz ulertzen ditut txabolategik esanak, gaur goizen berak ezautu ditu bihar goizen bere amak. Eti zabalak esandakuai, kendu behartzaio berua, baina Fernandoi begiratzeko giratu nahi det burua. Ikusi dugu ekarri dula sekulako sombrerua, urrutitikan ematen zendun Kastillano enterua. Gure Fernandok aizen bat doai, gordetzen ditun saskilean. Bersotan dabil plazarik plaza bere denbora guztian. Honena data ipintzen dute, sombrero baten azpilean. Olako gizon oso gutxi da Tolosan ta Donostian. Ala jainkua orain artian, ez dugu txantxetan jardun, zemeritua hemen biltzia, hainbeste mila euskaldun. Alkarri kriston ziriak sartuz, hemen gabiltza bilagun, gero egur gehiago emango degu, orain deskansa dezagun. Uste gabeko goibeltasun bat, zabaldu zait bekokilean, bersotan bilok ari ginala, horrein modu egokilean. Saio osoa segidan egin, ilan eunaiago nilan, baina bestek ez dute agintzen telebistadan tokilean.